Ospitalepeako erizan mundua dabil beti. 80 lagun baizik ez dituen erriskan lanak hasi dituzte lan haundiak. Teilatu osoa berritu behar dute, onjo kaltegarria agertu baita berriki. Dura 20 urte, teilatua berritu zen bainan orain, egurra egoera txarrean da, eta horrek kalteak sortzen alituzke barnean ere. Kalteak saiestea eta lanak hastea erabaki du ospitalepeako herriak, otoizleku hau biziki interesgarria baita. Alors elle est intéressante parce qu'il y a diverses influences. Interesgarria da eragin desberdinak dituelako, giristinua, espainiarra eta musulmana, bereziki erdi-erdian dagoen kupula hau, Kordobako meskitatik inspiratua ama bigarren mendean. Oloruen ere Biarnoan olako kupula dago, arkitektura aski harrigarria, Siberua eta Biarno alde hoietan. 1988an eliza hau sartu zuten UNESCOren munduko ondarearen zerrendan, Doneiakue Konpostelako bideko lekuko paregabea baita. Urtero, 30.000 lagun dabiltza hemen gaindi. La jonction de deux civilisations. Biziki interesatuak dira, bizibilizazioen junta ikusten albaita ospitalepian. Alere aurten uste baino bisitari gutiago izan da. Oui, parce que bizarrement on est dans une année jacquère. Bai bitxia da, urte jako beharra da aurten eta uste genuen hoi baino bisitari gehiago izatea. Ez da beilari gehiago izan. On prit peur, on ne sait pas trop. Lanek aintzina segitzen dute, urte ondarrian bururatu behar lukete, Sanblas egunean beraz, otsailaren 3an, betiko itxura izan behar luke, Siberoko otoitz leku bereziunek.